bigarrengo platera egiteko prest, Mikel, eta astontako azkena, ezta? Bai, azkeneko platera dugu bai. Eta horretarako utzi dugu lumagorri. Bai, lumagorri betea ingo dugu bai. Hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Esne gaina, ogia, lumagorri osoa, lumagorriren ezurrak, lumagorri bularrak, etxen egindako foa, koinaka, ontxoak, tomate frijitua, arrautzak, azenarioa, porrua, baratxuria, oilaskoaren bularra txikituta, oilasko zalda eta tipula. Imagina osagai izan ditut, eta oianak bateratu egin berko ditu, ezta? Bai, hori. Hori da. Hola. Hola asko maten du, baina ez da hain zaila ditu, Ez dakit ba, osagaia baina ben badia, bat duzte. Baina, pixkanak zua atanak bat egiten. Zua biztu du, lehenengo tamen. Hori da. Hasi martxan. Hori gara baiu, pixka bat. Hori da. Hau, edozin egunetan, o denbora dakazuen egun horietan egiteko, platera, aproposa. Bai. Eta esan da bezala, gamunak ere lasai etorriko dira, baina, bueno, garai horietan gustora... Bai, oso plato... Gustora gaten dian platoak, bai, betikuak eta, ez? Bai, da oso, gainean platera bada, horretik egin da... Aguantatzen duna. Bai, aguantatzen duna, ez du bate problemai, lasai. Pixka da aurratzen juteko lanak eta hola, oso. Baina, olio berotzen utzuko dugu, bai. Bale? Eta goi pixka den ditugu doratu, saltza ekigu. Hori da, Hala. Bai, ezan hemen, lumagorri osua dakaula, eta gero aurrez, kendu dizko zu bularrak eta... Bai, da ezurrenak kendu dizkiot, eta garri pego. Bale? Bai. Listo, eta bek hemen, oliotan pixka gorritu, ezta? Zati batzuk barura, ezta? Ba, esatu, bai. Hala. Oletxen. Ba, neko. Bai. Zuretzako llegoa eta, lasai. Bai. Osea, hori neko. Listo. Oye, Txikitzen, pixka bat, Bai, pixka? Tapatzen nabazu, tapatzen. Bai, bazpan eta batengo dugu, aberikin gabe. Bueno, otro. Muy bien. Hori da, lasaio. Ni manejoa ja, bete gaioak ja, betetzeko ja. Bai, hori da. Reino baiteko, bale? Bai, hemen bola, Bola, hemen dugu. Hau ikasi nuan, Frantzian. Fermina Arranbidekin, ezta? Les Pirineos, Donibane Garazin. Bai. Hori da. Hauek zer? Dana txikitu eta Dana txikitu da, bai. Vale. Are gola, Fermina itezen hola, konejoa jesun. Bai, Bai, gustaza baten bai. Eta guk hemen, eskolarian lomagorri arrazuen, guk lomagorri zer. Hola. Errezeta berdinakin, zuk lumagorria, ezta? Bai. Ondo. Bai. Oso baina plato politia da, jateko eta, nazu da pintxo ezela, epa. Oye, ma. Ui. Peligro. Bueno, hemen ez diguzi, esne gaina. Esne gaina, ogia, arrautza. Arrautza, arrautza ere botai ez. Bai. Hori da. Bai. Eta hemen, oleoskoaren bularra dakazu txiki-txikin da, ezta? Txiki-txikin da. Hori jugaten. Hori txikituta dakazu, zea, 1, 2, 3, oera hortan. Ez, hori da makinan. Bai. Hori aragite egiten. Aragite egiten eskatu ezkio, bularra behar nahi du txiki-txikin da. Bai, listo, pikatuta. Hori da. Horiak gozatu, arrautza eta esne gainekin, da harki. Eta obizare, obizak zeiten dio, kasu honetan? Eta ez hain lehortzeko. Hori da, hori mamilak, hori. Bai, askotan batzutan, almundik gaita botatzen zailo bezala, ez da? Bezala egiten da, bizke lehortza mara egiten da, eta bueno, honekin ja bizke buztitxo egiten da. Hori da. Hola. Zenaztu. Garti da. Ondo nahaztu. Gatz pixka bota. Gatza pixka bota. Hori da.
dago ja, zertatuta ja. Olako lan hartuteko, esaten duenean, gatzen txuta izu sozua da. Garkonean badauzko, salola eskamatan dagoena, pixkaniti botata. Bai, da listo. Listo. Zardatzen gaituena, eta? Bai. Ona. Bale, nik hemen barazkia listo, azkate. Bota. Barro, Bai, sartu. kontuz, Laze. Bastan ez dutatik anatea kanpo behi. Ja, listo, ja. Bale, Epa. gana barrura. Listo. Zure bau. Bale. Tabla. Honekin nahi egiten fondu bat, ezta? Bai, fondo bai. Yo digo, dipuzka dengo jo, Estamos zatikan. Vale. Le damos todo. Zarexen bat bultzatzeko eta bestia. Horrela. Bale, bat hola pixat, alkarren gainean jarrita, baina hola xe. Horrela. Bale. Etxanetiko, porque erreza daiteko, Bale. Eta horreko digu, pixka bat. Eta? La handi pixka bat. Koinaka bertan baita ere, Pixka bat. Nola pinugu. Eta hemen, hori zabalin da. Zabalduko dugu. Horrela, gu egingo dugu, rulo bat zela, baina horrela egingo dugu. Bale. Gero, ni egiten dut rulo jendet, gero grazioak eta hobeto tetzeko. Politia tetzen dute, Hobeto, bikusketa honelako jartzia igual handi ba baina. Badago beste bat horrela egitea. Bai. Horrela egiten badu, bola zara geltzen da, Bai. gero mosteakoan, luzaka geltzea. Bale. Monta honetara, Hobeto. ipintzeko Eta askotan baita igual bi gehiago jateko aukera gere bai. Bai. Segun kortea nola ematen da? Bai, hori oso moztu eta zure neurrira moztezu eta listo. Pentsatu hor da, Oso plato pixka komplikau ematen, baina gero bukaeran ikustiko zuen nola geltzen den, Bai, Oso, Gara, igual ez, igual entxupe pixkatekin da, harakina izan dion, zuzak dut haman, da, hola, azizkio, errestitzen da, ez da? Hemen pixkate botaka diola. Bai. Koinaka baita ere? Pixkate bai, horrela. Listo. Bai, horrela matako dugu. Saltza honek bitartean gehitu berdi oso zuzu? Segi. Hola xe, eta? Kolori ematen. Pixka zabaldu gola, oin. Bai. Hola. Hori da. Beste gure. Ongo da bine gaitu, Kontuak, bai, hau, konfitatuta etxia. Konfitatuta bai, inde. Hola. Pixkatola bimunduta eta konfitatuta zartu ezkero, zapori ere geho bitu, ezta? Landuta zartu. Zaborea eta gero, batzutean, gorriñik ipintzen badago, gelditzen da daiteago murriztu egiten dira. Ego, ebakitzagoan ez dira ondo ikusten. Bai, pixkatola landu ezkero betu. Bai. Da, fugarekin berdina betetzen da. Horrek arrezun fa, Bai. txilindakoa. Gero jango pixka. Pixka lagu dutza. Pixka lagu bai. Horratzeko piztu duen bateko, aber nolako joa egiten zuen. Hau gero zarreran eukiko zu? Bai, zarreran bai. Zarreran eukitzen zu, pare bazati horrela xe jarri, mermelada batekin, o konpotakin horrela, horrela? Tipula egiten, tipula txikin da ardo beltzakin da. Bira. Bai. Erki. Bueno, una. Hemen datorrena garrantzitsua da, Honekin. Garrantzitsuak ere bat ondo itxi berdalako. Bai. Hemen dago, bai. Hola. Bai. Bota gainera. Bai. Eta honekin itxi. Hori da. Lehen da biziko puzketakin. Bai. Ezten dugu. Dago bigarrenakin. Dobla hola. Hobeto horrematatu. Eta gero nola luzeo dan, hola hobeto itxi. Honekin gaina. Aurren eguan kaxi ertzen zentzuela, lazai, albalak endu, gutxizena horrexe barik du, albalak endu eta berre izin. Iazta. Hori da. Baina itxitzia da hemen importantea, ondo itxitzia, Hola geltzen da. Hori da.
bale? Da, oin dago da, labera sartzeko prest. Hori. Saltza botako dugu gainetikan, Bai. bale? Plaka batien zartu eta labea. Botako dugu hemen Hemen laba. landi pixka bat, bale? Bola xen. Bai. Hori da, praktikatu az ikasten da, ezta? Bai, Zuri bai, jaurrenengoan bai. artean zaizu eta... Ez, hemen poliki, Bai. Gizki ez etzen bada, ez zer batatzen, rekuperatu eta atza berriz, Berriz venga. papela kendu, papela berriz jarri eta listo. No, ondo itxi. Hola, ahí está. Listo ya. Vale. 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 Hola. Chico pichako yo, ¿vale? Hau da, oilesko festa, ezta? Vale. Listo. Da, vale. Gaz pixka bat. Gutxi, honi, saltza honi, gaz gutxi botako bat dugu, Bai. Porque gero murriztu asko murriztu behar du, eta Eta orduan, ez gazi samar gaitzeko. Hori, bai. Hori, terzieratik Vale. gutxikin jokatzen hasi, eta gero, Horrela. berki hau martxan. Hau martxan, hau jamen jarriko dugu. Bai? Vale, horrela. Eta daun bezala labea. Bai, Labia dakat berua, 180 graduta nahiko. bai. Vale. Nagozu hau gainetik botalik, Hau, Bai, bueno, saltza. zuen izan bezala. Bai, Botatzen pixka- gainetika? Bai, pixka botako jo, bai. Bale, ba. Baina pixka irakiten aztean ni. Bai, irakiten azten danean, Bai, zi gauza diferentiak, bai. Bai, irakusi da ja, da irakiten ari da ja, vale? Dugu, da bota gainetikan. Vale? Hau ez da plater bat askotan, ez aldakizu ezerin, tita da listo ez. Hau inberda erosi, harakin egin ditzein, aurrez esan albarin badu bularrak eta leak ateatzeko, pixket horreizteko aldea, eta, Bai. baina, bueno, aurrez Horrela. antolatu ezkeo, listo. Bai, bai. Eh? Osagia dana eskuan ikurezko, ez dago bate problemai. Osea, que, ondo egia. Eta gero berriz ikusi nahi beren bazue, ez da erreixa horrenengoan harrapatzia, eta gure atarian sartu nahieran, txorienen, eta berriz ikusi, eta orduan hasi egiten. Hori, listo? Horrenengoan harrapatzia zaila da, barroa, ez da? Barrora, bai. Vale. Landu gizu? Listo, ba. Vale. Bueno, hotza da. Batza da, bai. Vale. Ez? Boin saltza egingo dugu. Bai. Ba, Hori rol hori atako du kanpoa. Hone atea zazu. ba. Hori da. Euskal mucho gari. Hone utzu bai. Hori, batiro. Tak. Ba. Hori da. Ikusten, gihun egitea hongo litzateka. Hora, eta saltza. Hori da. Bere zukua, hori zen. Ba. Hori da. Garra saltza hemen, Bai. Eta ordo diferentzia, klaro, ura, zituan ezin ebaki. Ez, hori ez. Hori da. Bueno. Da, que no busco, bueno, papel danak. Hori adibidez, hanik iltatzen. Hori hor zutzen utzi berda, Bai. eta gero, nola, arrazillo asko ertentzen dian, gero behartu alak nola berotzen zu. Saltzian, o nola izaten da O hori. saltza barruan, o nagazu pizket plantxan buelta bat eman. Buelta eta buelta eman, eta listo, ezta? Bai. Hori da, karo. Zuze txungo handitzen den. Ahi ezaten aurrez egiteko aukerako Bai. platerak diala, eta, klaro, dio nola berotu, hori xen, zati bat, Bai, betu bat da zatitu da, Zatitu. Ez dela dana Bai, pizko claro, claro. Ba. Hemen ondo tetzen du, Hombre, lana badu, baina, Bai. bueno, Tu, Zuten ikusiko, balekua, zer Bai. irutzen zazu. zuten galtzena. Hor ikusten dira zatiak bai Bai. joana, eta baita zean ontsuena ere. Hemen bai, zatitxuko. Claro, hemen kombinaketa. Dago aukera, zatitzeko, nahi den musea, nagazu txikiago, nagazu gehiago, Hori da bai. nagazu Segun zer, en plan kanape bali Ba, bada aperitibo bat, plantxan, bai. pasillo bezala bali bada, Bai. bitu ze joku ematen duen. Ba, Claro. asko. Hori da. Hori tosten gainean, txukun da diltzena. Bai, Zentro bilio diltzena, bai, arki da. hola? Hau, hola xin ikin ikustu, ezta? Bai, hola Bai, ziniko. zartagian ez ara, hola Ez, hola ziniko. Hola xin. Bizati bineo ditu, da. Bai, bizate, bai. Bai, Justu, hori da. Hori zenbat agilu utzi, behar juten da konzentratzen. bai. Hori da. Hori horretik gatza gutxi bat hartzeko, porque Bai, bai.
Ez dago titulatuta eta zer egin da, bakarrik kolatu egin dugu, eta da junta murrizten, eta ja gusto onartzen du, eta ez du gatz asko behar, ez dela? Gozo mi hartzen dizuela? Bai, barazki batzuk igual pixkat txiki dut Bai. Baina ez dela murriztela bat. Bai, ez dela hartu irinak pixkan hartu, eta, listo, ja. Ematen dien zaboriekin gaurko honetan, ez du birrindu berrika. Behingoz, beti birrintzen nahi ba, gaurko honetan ez. Eta gaina haure, uda aldera ere, gotzare jate bado. Bai. Hori da, listo. Hori berotik biraztian, hementxen. Hori, ditu. Bat, eta bi. Horrela. Horrela. Hemen dabitu, apaintzeko. Hemen utxintziko dut. Aprobetxatzeko, iskina, baina dan aprobetxatzen. Horrela. La gabona lazte dian. Hori. Bitu zo. Beste bat, ez hola zondo, Hola. Bai, fotokoak, Zeurekin da, o fotokoak? Zeurekin du beste bat. Fotokoak. Onazkoak. Hola. Arte. Saltzakin. Bai, ondo gela berotzen, pixka egiten nahizu? Pixka bai. Hori da. Bai, pixka egon. Garri da, arkeda, ondo guaz, Azken hau berotu bitartean, azken kontu batzuk izango ditugu. Telefono gogoratu. 9 8 bat, 4 1 5. Hori da, eta web horriare berritzen nahi da. Eta, bueno, hortxe izango da berrituta. Eta 3 webikoitza. Mikelure-jatetxea.com. Eta ikasi dugu, zerrexak. Hori da. Zer kolore politia mazaltzak, Bai. Bai, ezin ez eskuik esan. Kolore bonita da, gata. Bai, teksturare bai, Bai. Eta murrizten, eta listo. Tapatu eta... Bai. Hora da, Hori da. Aquí. Zure kurrikulum hori egile esan da, egia estatzeko hemen txago da txorienekoak, Oso ondo ba. Eskerrik asko, eta beste batean gara. Bai, eskotan makina horri ikusten ditugu hor, baina demostratu du. Horri abialdu zuen, eta gaurko honetan, da azte guzti honetan, demostratu du. Hori da. Gaurko eta azteko, azken platera, azken ikutuakin bagatoz. Oliotan, lumagorri ezurrak gorritu. Barazki zatituak gehitu, eta erregozi. Koinaka eta tomate frigituak gehitu. Saldarekin estali. Esnegaina eta arrautza nahaztu. Oilasko bular txikituari nahaztu. Guztia lumagorria betetzeko erabili. Bi albalorri zabaldu, brandia eta gatza bota, gainean lumagorri betea ipini, ontxoak eta etxean egindako foa zatiak ipini, eta guztia bildu. Lumagorria labeko plaka batean jarri, barazki zalda gainetikan ipini eta labean zartu. Labetik atera, lumagorria osten utzi eta saltza txinotik pasa eta zutan murriztu. Osagaiak batereratu eta aran pasekin apaindu.